Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Oñatiko Eltzia gunera etorri gara. Rock and roll giro bero eta izerditsuan nagusituko dira gaurko saioan, eta horretarako Letagin taldeko lagunekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duten Zurrunbiloa diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean Letagin taldea. Lasaitasun hautsia, kuda hotxak ibelean, urrunean. Ez jakintasuna da, hartutako autua, malkoen bidaia. Letagin gara Mikel, gitarra, Unai bajua, Iban bateria eta neu Julen gitarra eta ahotxe nagusia. Eta Letagin sortzen da 2018 urtarrilan. Lehenengo ensaioa izan zen 2018 urtarrila hasieran. Unai eta bere anai Xabier baterian hasi zian, lehenengo bertsio batzuk joten, gero Mikel batu zen, eta ostian neu batu nintzen, ahotxakin. Eta hori, lehenengo disko hori grabo geben Xabierrekin, laukote moguan, eta gero Xabierrek itxin behar izan eben, eta sartu xakun Iban geurekin, eta ontsa bigarren diskoa Ibanekin, eta horretxe gara, momentu honetan. Gutako laulok ibili gara beti bakoitza bai instrumentuekin eta talde ezberdinekin, zuten 15-16 urtetik joten, eta bai eukidu bakoitzak neko ibilbide ezberdina. Adibidez nik Azuizian joan behar gara izan, Heavy Arloko taldea zen, Mikelek eta Julenek horko taldeak show business eta bagauda, izan ziren bai one rock eskandinago izan leken mundu hortako taldeak izan ziren. Ibanek bere traitu egin jauki dago, hasieran tenkekin, potenkinekin eta mucho arlo hortako dana. Partaidiak batuela taldera, naturala etzen zen bideo hori hartzea. Azkenian, nahi eta nahi behar musika hori asko guztien izako, eta gero, Mikel hasi zeniak horrekin joten. Eta batez behar Julenek bere hotza registruatik eta hortara diratu zen azkenian. Oinatzen izan premedita eta naturalki hortara eraman gau. Letagin taldea rock and roll giroetan dator. Bide horretan ez diote muzin egiten stoner giroei edo Eskandinaviako punk rockari. Lauroi generalki guztai izakun musikatako bat, bai dala rock eskandinagoa, ez? Bai stonerra bai igual, eta gitarra gogor horrek injarra erakusten daunak, ez? Abestitan. Gero behin gitarra horrek landutakoan, esango nahi eta bisok sartzen gaela, base hori edo ritmo hori markagoaz, eta ondoren nik uste dut ikenduna da lehenengo ingles montañez esate zegoen gure inglesoi, hori da, oaxibo, eta melodia hori sortutakoan gero bertsolaritza, letrak landu eta hortik aurrera abestia sortu. Abestiak hasten dira gitarratatik, normalian. Hori izan da guk eragiten duen modua kantuak egiteko orduan dakoi nahiko garrantzia nik uste dut gitarrak. Eurak esan dago moan, hori beste izan zehozer topauduna, ero bila fangarena. Importantzia motixea ben gauza dela, danari motixea orokorrean, baina gitarrari bai. Eta uste dut, urteten dian riffak ero gitarran riffak, ezkenian injar hori transmititeko sortzen diala. Uneek esan dabe moan, ez zan izan zerbait aurrez erabakitakoa, baina bakoitzak dakun influentziatik edo era natural baten joan ginela edo musika mota hortara. Musika mota honek baita, rock, hard rock, musika rock eskandinago alor honetan mogiten dian taldeak bai dakoila ezaugarri hori, azkenean asko dira zuzenekoak eta kantuak bai dauz apurate begiratuta zuzeneko hortara. Zurrunbiloan izena darama Letaginen bigarren diskoak. Pandemiak lehen diskoaren aurkezpena bertan bera utzi eta gero, kantu berrien sorkuntza prozesua murgildu zen taldea buru belarri.
lehenengo diskan aurkezpen bira pandemiakin moztu zana, bira hori amaitu gebenean, bai gura geben freskotasun gehiago, kantu berriak sortu eta bai zuzenekoi begira eta baita geuri begira bai, kantu barrixak ikia gura geben. Izan da, sorkuntza prozesu nahiko luzia esango nahike, bai naiz eta diskoa oso luzia ez izan, kantuen sorkuntza bai luzatu da denporan, eta horregatik nik uste dut baita dela diskoko kantu gutxi horrek bata bestiekiko hain desberdinak izatea bai. Bai ingebena esan, behin ja pandemia zabaldu zanean eta itxidura hori kaleratu alginenean bentzat. Jarraitu gehen joten lehenengo diskako abesti horrekin. Ingeben Espanago Kerro gehin kontzertutik gora. Eta behin hori injagero berrez planteo gehen bigarren disko hau lanketea. Eta danon artean indiako lan bat izan da, hasieratik egun zurrumila. Bai, nik esango neke, azteko konposaketa orduan, kantuak bai diala igual orokorrian injartxoak esango neke. Lehenagokan igual kutsu bat rock klasiko dute bai zime kantutan, oin ezin duzte hori handezte dakunik, eta bai igual diak gogorra baka zuzena bat kantuak. Eta gero soinu altetik pentsaien dut injartxoa bat galditzu dela disko hau. Bai, gitarra potentzia dauz, bateixiak bai gitarra dako, eta ahotzetan be denbora gehiago eskin izau, eta nik uste dut landu hau galditu dela disko barri honetan. Diskua osotasunean, bai dau, bai konposaketan, bai ahotzetan, bai soinua topailerako orduan landu hau badau, eta maitean nik uste igartzen dela. Soinu aldaketa dauelako, eta guk gurun norabidean dauelako aldaketa hori. Zurrunbiloan diskoa gaua estudiotan grabatzen da. Debuteko diskoarekin alderatuz, indartsuak dira lan osatzen duten 6 kantuak. Aurrekoan garaten guztu egon ginen, baina zerbait barrixa probatia gure gaben. Eta estudioan artean gaua urten zan, eta egizu zen da asko behitu barik berta epan ginen ikustera, eta eurekin egon ginen, eta bai estudioa bea bertako salak eta ekipamentua eta abar, eta guztu gaixakon, eta gero eurekin beha filin jola sentu geben, eta bi aldiz pentsa barik erabak egin bertan grabatia. Lehenengo diskuan prozesu izan zen base ritmiko danok batera, gitarra ritmika, bajo eta bateria danok batera grabau, eta gero gitarra arreglo eta hotxak aparte. Bigarren disko hontarako asmoa bai izan aparte grabatzea, baina aprobetxauta gaua estudioak erdixan dakon sala handi hori, bai esan igual probabo gehike, berriz danok batera grabau, eta gero berriz banan grabaiteko biharra baldin badu grabauku, baina kasu honetan be, base, gitarra ritmika, bajo eta bateria, bai izan zen batera grabautakoak, eta hostia, kolaborazioak, teklaua, ahotsak, gitarra eta nea hotza bai, aparte. Egisa helburua zala lehenengo bateixea on bat egitea, eta zentzu hortan gaua estudioak emunoskun aukera hori. Tipat Iker Aginaga eta Zertu Belzu bilizean grabaketa lanetan, eta gero Iker Bilea gehiago usteot Espanago Kerre nahasketa eta masterrian, eta hasieratik egiten filina eurekin, eurak bentsetola lan hain ja, bai hasierrekin eta bai Ikerrekin oso tratu eta nik uste dut profesionaltasun bat emunaz, nahiko ondo egin dela lan eurekin. Gero Iker bukaera gehiago agertu zen, baina esan bezala masterrian eta nahasketatan agertu da gehiago. Eta Iker Bilan lana ikusten dunez, nahiko txukuna izan da, guretako entzat. Disko berrian gitarra koldarkorragoak dira, indartsuagoak. Julenek eta Mikelek jotzen dituzte, eta bien arteko jolasek kolore eman diote lanari. Lehenengo diskoan aldian amplifikadorak bai dira berdina, baina bai, pedaletan eta bai indu frogaren bat gehiago, hor aipatu beharra dago bai Iker Martínez de Zuazon laguntza eduki dula, bai gitarran soinuak definitzerako orduan, eta oso eskertuta, beha baino laguntza gehiago emunaldozkunak gutxi dauz.
eta nik hori esango nike. Bai, geure esperimentazio hori eta gero Ikerren aportazioakin bai gelditu dela gitarra soinu zuzena eta sendua. Lehenengo diskoan bai diskoko soinua igual bai urrinketan da apur bat zuzenean son hau eukigeken soinu motatik gitarratan batipat. Esango neke askoz distortzio gutxi udakoi, garbixo badia, igual, momentu hartan hola suertau zen soinu batekin grabauen eta hori izan hartu gen bidea eta bai bigarren disko hontan Julenek izan da moan Ikerren laguntziakin bai soinua bai dala apur bat antzekotasun gehiago dakola uste dut sonaitea gurun moduakin eta benetan zuzenian sonaiten duen moduakin. Era berean, base ritmikoan ere aurrera pauso bat eman du bandak. Unaien basuak erabatekoak dira, eta Ibanen bateri kolpeak are zehatzagoak. Amplifikazioa berdina da, baina bai bajua beha ezberdina da, eta bai sartu distortzio gehiago. Eta horrek bai emutexea igual injar desente eta gitarrakin batu moan egiten da nik uste dut distortzio horrek eta niretako izan da pitu bat esperimentazioa, baina posi noa emaitzakin. Nik uste dut injartzu gelditu dela eta bestiakin bat doiala azkenean konjuntuan bat sortzen dela instrumentu daran baturakin. Bai, egiza esan, lete, aparte gure abesti gehienak behak itxituen, kulari oso naga, eta orduan asko lantzen da bere instrumentua, eta egiza esan, base horrek nik aportableko itxaten naz aparte, niri beha asko lanketa ostela nik sei ingoten gerora, ez? Eta egiza esan, nik uste dut lan txuku nahi nula bai joan nahi kirurok eta neupe nahiko guztan hau, emaitzakin. Julenen ahotsean ere bada garapenik, eta erregistro berriekin ausartu da. Azpia ahotsek ere presentzia hartu dute abesti berrietan. Lehenengo diskan aldian bai esango neke ahotsak gehiago landutakoak dira. Bai nire ahotsa, baita bigarren ahotsak bai. Lehenengoan ez geben hainbeste landu, eta bai gelditu xakunez, ez da espinita hori edo lan gehiago inalko geben sentsazio hori gelditu zen. Eta bigarren hontarako bai saiatu gara kantuak osatzerako orduan nire ahotsa lantzen gehiago eta baita bigarren ahotsa. Egitza esan beha igual bigarren hirugarren ahotsa horreipe denporia emuntxau edo bere lekua topatzen saiatu gara eta hori be esan biharra dago bai Mikelek eta bai unaiek bere lan hain jobela atzetik eta txukuntasunez. Hor bai aipatu gura nike bigarren ahotsa horreik gehiago lantzen Ibanek asko aportatu gola. Hor bere aparte baterixia jo bigarren ahotsetan gehien bat bizio hori badako eta hor be lana egartzen da. Zamortasun. Diskoak bi lankidetza ditu, biak gau luzea bestian. Ez da letaginen ohiko kantu bat, eta horrek emakume ahotsak eta pianoak sartzeko aukera eman die. Gau luzea bestian ikusita besti beha geldu hau azala eta leku asko uzela ahotsak sartzeko, oinatin dakun superra abeslari bat Mai Arlanzon, Malko taldeko abeslaria beha. Beti beha hemen herrixan ezauketan du eta badakigu zelako ondo abesten dauen, baina ez du izuen kriston lan haineen eta aurretik nik uste lan hainea eukan. Lokalera etorri izan aurretik abestixa gertaketara eta kriston lan hain jau. Eta gero Miren, Mirenek
pianoan bere detaile pila sartu ditu. Ekarri oskun isa abesti osua base baten markauta, baina bueno, gero bai fangarela piano hori momentu batzutan gorau eta berau landuaz ez. Bea da Miren Fernandez, gaur hau 1000 moduko piano jotzailea. Gau luzea moduko kantu desberdin bat, lokalean joten hasi ginenen esan gen, ostra, hau letagin do, goiztok letagin do, baina, bueno, pentsau geben, edo erabaki geben, esperimentaitia. Eta lokalean ja, bueno, kantua bera osatuta guenean, esan geben, esatik ez du sartzen, ez? Beste kolaborazio batzuk, kantori beste dimensio bat emuteko. Kantuen hitzak ilunak eta ezkorrak dira orokorrean. Une latzetan idatziak izan dira, garai gordinen ispilu. Letrak idazterako orduan, bai dauz letra batzuk, oinarrizkoak edo azalekoak dianak, baina bai esango neike letrak sortzerako orduan norbeak dakon momentu txarretan letra hobiak edo urteten diala edo barrutik etaratako letrak diala, ez? Eta disko hontan aurrekoan aldian bai esango neike dauzela kantu batzuk letra sakonauakin taldiak pandemia garai hortan pasau zituan momentu txarro horraik isladatzen dauenak, eta baita, norberak pasautako momentu txar edo esain on horrairi be islada bat egiten dozte letra bai. Eta baita, zuzenean joterako orduan, sakonauak edo zuretzako esanik geixo dakon kantuekin, geixo sartzen zara edo ikusten da hilar hori etaratzen dozula, bai, ez, zuzenekoan. Kobaren sakonera duan zara ta pasako da. Taldeak barnesua bideoklipa plazaratu zuen diskoaren aurrerapen gisara. Klip ederra osatu dute, taldearen zuzeneko irudiak eta antzezlana uztartuz. Bideoklipa ingeben Dani eskizirekin. Eta bueno, Dani bitartez, beak proposatuzkun ideia eta egisa esan originala pentsausekun, pintore baten isladaketia frustrazio hori. Eta bueno, gero soron okurri xakun, hemen arrasatekoa dalako eta apurrat ezauketan gelako rock mundutik bai. Eta egisa esan, gero behin behakin lana indatak kriston aziertua izan da. Musikariz aparte aktore oso, eta egisa esan kriston lana ja. Gurekin, pertsonalki, psikologo moan bai. Eta gero samurtasunako txipa aldaketako momentu hortan, ez? Eskaketa hotzanean negarriteko segidean jartezan bere zen momentu hortan eta sartzezan segidean papelian, orduan nekin bentzet txapo eta bai mitxako. Diskoaren azala beltz kolorekoa da, baina erdian koloreak dira nagusi. Zurrunbilo baten erdian egotea irudikatu dute, bere argi ilunekin. Diskuan, portadan, bai guragoen isladaketia hori ez, zulo baltz bat da, iluntasuna adierazten dagoena, baina gero kolorez inguratuta bai ez. Apurrate zulo hortatik irteera bat edo irudikaketan. Diseinua bera, oso modan dauen adimen artifizialak sortutako irudi bat da, bai, eta eskusa sortutakoa. Baina bai, lehenengoan ikusi genean irudixa, bai pentsauxakon jode. Bai isladaketan dugu guraduna, eta aparte irudi moduan potentia da. Eta hori izan zen arrazoia irudi hori aukeraketako. Bai gero, diskan maketazioan eta diska fisiko horren gertaketan bai lan indagoela Xanti Ugartek lan bikaina. Azken aldian askotariko musika erak nagusitzen ari dira Euskal Herrian, baina oraindik ere, badira gitarra zorrotzak maite dituzten zaletu mordoa.
Bai, nik uste dut esaten duzun moan, dela urte batzuk, ez, gu joten hasi ginen eta bai rock variante ezberdinak zeuzen modan, ez, orduan danok kutxutak jente asko goentzat hori entzuten eben eta kontzertutara mogitzen jente asko. Oin argi eta garbi dau hori bera jandala, azkenean naturala da, azkenean gauza garritxeak etorri dira eta jende gaztiak ez dituzte oin musika hori entzuten dagoenik orokorrian, beti ongo da jentia hori guztien izakona, baina bai bajau da eta zuzeneko kontzertutan eta igartzen da. Baina, bueno, esan duzun moan nik uste estena badauela ondiok, esango dut taldiak badauz Euskal Herri mailan barrokan arlo ezberdinak jorraketen da bainak, ikuso jarkorra eta ez dakiz zer taldiak badauz. Eta nik uste dut beti dagoela jentia eskarketen dagoena barrok talde batek dagoen energia estanatuk gainean, eukilekena. Hori nik uste dut sekula ez dela Oletakela desagertu biako, ez da que se pasako da, baina... Rock'n'rolla ez da inoiz. Badu jentia apresietzen da hori, ondiok zorionez. Nik uste tamen oinatin be badauzela jente gaztia eta bai ez rocka bakarrik, bai metala, hardcorea eta beste hainbat estilo. Nik uste oinatira ondio ez dela jau aldaketa hori. Orduan, bueno, guk hemen ez da izela esangun mantenketan du kutsu hori, eta seguramente pozik egongo gainake beste ambito, beste estilo batzuk jorraketa mazian, baina hemen kantera politia dela esango neke eta aurrera diarduko. Letagin zuzeneko talde bat da. Diskoan grabatzen dituzten kantuak kontzertuetan taularatzea dute helburu nagusia. Hori da, bai, azkenean gatoz sorkuntza fasetik, ez? Nik uste dut bi faseak dakoila alde hon eta txarrak. Sorkuntza fasean bai dako asko frustraziotik, gauzak urteten ez dianean. Baita, gauzak irtetzen doazen einean edo kantuak sortzen doazen einean, bai da aberasgarria, baina hori dana egiten da ostian zuzenekoan erakusteko. Bai, eta oin zorionez ja, puntu hortan gauz, gogotsu, estudioko lan horregia pasauta, oin zuzenekotan daku burua, eta hori hemendik aurrera itxeko asmoa dakuna, bai. Mikelek esan dagoen zuzeneko talde bat gara, eta hori da datozen hilabetetan badakun asmoa. Bai, egiz esan oin arte joitu Oker 7-8, ja abendu urtarrilean. Nahiko forte hasi gara. Astero isa bat edo bi egin uste tintula. Eta otsailetik aurrera ja badaku batzu lotuta, festivalen bat ere bai, Orozko Rocken behitu eskuen joteko. Eta uda begira, herriko txosna jai leku honetan pres gauz joteko. Osea, ez da hitu. Baten bat horre, kamara hostien dagoena pres bat gure telefono hartu edo e-mailez edo lekutara idatzi. Eta seguramente Letaginan dago da.